Denak dirudi ohikoa Euskal Hirian. Bisitariek ez dute ezer berezirik sumatzen. Bertakoek ez diote garrantzirik ematen, baina 100 superheroi bizi dira bertan. Ni Joki naiz, astean zehar Oki, eta astean ordu batez superifrastiko euskara ikaslea naiz eta elkarrizketa bat kilometrotara entzuteko gaiz. Nire hizkuntza botereak handitzen ari naiz, mintzalagunari esker. Kaixo, ni Maria, kazetaria, eta astean ordu betez superfekzio. Argiaren abiaduran hitz egiteko gaitasuna daukat eta orotariko euskal hiztegi osoa memorian. Duela 15 urte hasi nintzen mintzalagunetan, eta gaur egun errezildar batek bezain ondo dagiket. Baina nik ere badut nire kriptonita. Euskalkietan zerrau hitz egiten didatenean, amore baten dut. Ni lekuz kanpoko ergatigoek ahultzen daute, edo gaizki oskatutako tezeta bate. Txatxukeriak alde batera utzita. Adorea biltzen dut berriz. Adorea, indarra, kemena! Eta euskara ikasleok hobetzeko egiten duguna ahaleginaz gogoratzen naiz. Eta ni konturatzen naiz, ahalegin txiki batekin laguntza mugagabea eman dezakedala. Eta asko garela. 5500 baino gehiago. Super mintzalagunak. Super mintzakideak. Super berbalagunak. Super solaskideak. Eta zu ere super mintzalaguna zara. Elkartu gurekin.